ikastetxean edo gaztetxean. Dene gustatzea nahi genuke. Mila esker, gaurko horregatik eta ondo bizi. Ez altzea aspertzen makiek zuetuta zuitu. Zein etzako itezu horren beste makiek? Margaik eskatu izkit, ez da izan zerkitzeko eskolan. Gu eskolan makia zatzen dozan, denak darraka hartzeginen. Ipurdialden seinale harrak ibilitako naiz ni. Zuetein honi behintzat, behatzun begarkin beratutatzen ezen etxea, eskola garita zazta. Okerraten jozen entzun da. Okerrak ez guztu den ule ikasten besteik ez. Behatzen min begatuta hobeto ikaste altzen du. Baita zare, bazan bat, gona zemu izenekoa. Uste, gaiegoa zala. Esate zien, tú, en la cabeza solo tienes sopa de ajo. Urrungo, pon la mano, tazazta. Niko narrapatuko nua. Zingo zenioke ba. Yo, sopa de ajo, pero tú, hasta pixe, Ez lizauke ulertuko! Arratxaldeon! Ara, Zepinak, etorri zea. Ixi! Temo gutxi amona izen, pelukeria juteko anaiz da. Kafesne bat hartu beharko zu behintzat. Zepina, nik kafesne bat hartuko nuke, Bai, gizona, zaituta haztuko. Zepina, eskolako kantu gatik eginen itzeiten. Izan ezueka baba, maistra zueta. Baina aspaldiko kantu berritzen. Aspaldiko nola betiko gizamo ziren, baina guaiko bintzat ez digazki bizi. Ez da amarrariko zuetortzen etxea. Ba, bio hiru umekin aserraldin bat, baina zer da hori bat? Bazutzat herri oso da txarra. Gaurko zemetu mere. Bai, baina hiru logurtu horri bat, da librek, da gaina hauzein momentukan oporretan daude. Egon zaitez esili, lestu remendo eta amarrari. Bai, txaldean, zer fesateri. Lasai emakumean, lagun biziren data! Nik nire pasatzen hau bai? Olako, aina gutxi bat oporreta, olako morekin? Aie, ikasuratzen bihota batxo dauzket, arak txiki nabituzke, erdia pasetan gazan zizitea. Lasai, gaurko lana bukatu zutan? Jo, erkin zigala esango zen batxek? Bueno, bakizu jendean olakoan da, ez kasu egin. Denontzako kafesne bero-beroa. Eskerrik asko, hausi hartuta banoa. Hau da, txarra bukazak igual. Aiziate! Bai, zuke hartzazu kafesne beroa, pelutan saia baina horretik. Ez presaka naiz, laun ezainaz etxeuren. Parea dituka, tako bosme. Ba, hori bazeko zatako beharrik. Gero, horretarriko zeskoek globa bezala puztuta ezko, etxeko izuzkuzi behartek ezu? Baizea, gero arte. Aio, titi, biharren kodro eritxezin. Aizu, pio, azkerak niko zute sozio. Aio, beloki, jokatu beharko gobeki. Bani jore latzek, sama niolen. Aio, kosme, tanire manoa, revista batzuk elkarrizkizut. Guaini izan atxoakeri hori. Baba, ezkontza batik da, kondesa bestaldetik da. Denboa pasatzeko zehoze behar izatea, eta... No, biertz etorriko etxea, Bai, etzio, azalduko naiz. Aio, familia, ondo segi. Ama, kafesne batuta askora saitu nahi. Esita kontu batzuk izateke askola saitzeu, eta kafesne bero batekin guaindik eta gehiago. Eta bakizu handiko beto? Bokaio bat janezke urdoi azpiko bat. Asko zobeto, baso bat ardoan ezkeo. Hoxi, nena, aurra, txatu, kakia bokaio.
Aurora! Eriko, zile! Arratxaldeon, kontadorek ikusten honetan! Betu lasai, ordozkezuta! A ver, 3, 4, 5, 7... Ura asko gastatu zuen! Ez esan asko korratzen duenik, Ura asko gastatu! Noski, gu etxen jendea, bi aldiz dutxatzea eta... Ardo traba nahi alde! Ez? Baini beste hori etxe faltatzezkit ikiko eta... Etxe bakoitzen baserdi hartuko bano... Azkeneako, zenbakia onba puntatuko ituzke? Bueno, familie, ondo segi! Urra asko gastatu, noski! Beti bainera martxan dago, erlajatzeko una honen data! Kaixo, mona! Lau batzuken bilera atik ezen nahi, Zeri gara, ondo atzarete! Ara esan beharko! Zuek ez apuratu, gu emetxe biluko geha! Baina, ozei, bazen ono eta puzgarri data! Kontrako lagana nahi aldezue! Atia zan maneska, bestela denak eurek engoitxun. Kolega, fresko atea zan gio, Zizan, kolega! Ziarra hori! Nik kasten izkuntzan galdutan, Aitan zora, kako bete atzuko batia izan ahoa pixka boxatzeko. Txan pixka bat, binatzek juten. Bitartzen hasingo gara. Bai, venga, nola eskatuko dugu azetxe alkatei? Kalen pasatzen gelditut eskatuko dugu. Nola esango barrolako parida? Zizan! Zizan du parida? Ziarra hori! Nik parri ezin bakit, baina beste hoiaz. Baina eta roi kontu serio goitxu eta lore jabukarazeu, hor alkatik izitzen godeu. Arrazoi du edo, bestelaren kontu honen apiskat eman dugu eta seriotasun zizkat eman dugu gaztetxe erortzeko gauzeko ondo pentsatzen diatu erazio dio. Zer lehizue? Zeri ez dizu esan, Antxona? Ni, ez aldu pio esan, nire erortzio gara! Pio esan du? Donik oso edan dago! Ez du horrekin zer ikusi gizona? Utsitzazu pakean, jo! Nik pio enten ikiot ordea? Ez, gaina bestera tengo dugu. Bota iker, ikertzeko ekologoa. Eskutik bat idatziko du. Txukun dago goxo, gaztetxe eskatu. Arrazoi du ikerrek. Bilera bat eskatuko dien, eskutitz bat idatziko dion da. Ikerrek jarri zitak gure asmoa. Oizu burutazioa, tronko. Zer du tronko? Adabrik honek, aizkuna li aldoa. Ez esango izu bat? Zeine jarriko jo bat izitzaria, eurrek aitor, ik pertsetan idatziko uke. Ez alperik, alkate bertsolari baliz bai? Ondo da. Horren beste lore bota ondoren nik idatzi beharko da. Eskutitze, bestela. Oide, aitor, ia ez gure salvazioa. Vamos, zenan. Alfombra, Xemari, merketa ona! Arau falta zitzen buruan. Kalitate espezialak, Xemari! Ez teu beharrik. 100 y para ti! Baita zeare! 8,80, Xemari! Bada, nahiko alforma gutxen lehenore. Bosco, Xemari, 50, bueno, bonito, barato! Baita zeare! Ez ba, beste numen saldo erko zua. Gauan pasa, Xemari. Zako pena batina baino. Alkate jauna urgarria jarri hasieran. Ez, alkate jauna
Busketan bihatzeko da alkate. Eso, eurako ekingo. Ekingo nuke nik uste da txaporrez esan nahi du. Eskut o makinaz nietzea. Eskut, makinaz nietzea. Eta sinadura, sinatu makinaz nola ingo du bakintena. Gio, asemblako gutizin. Baizea, pare bat sinatzea nahikoa da, izutingo deu. Bukaeran, bainko urtea zutarako garda jarri. Baizea, ekizten batzea. Zer esan du Brasia dola? Urrutia? Brasio Santander baino urrutio Berriz Brasilioko mundu hori. Biharko gaztea sanbaimentatu zuzatzen. Kana sartzen duzia. Bai, botelikoa, Ja, saiatuko naiz ba. Oide, Kaitor, mundialai. Matzen hendik dena nazkase baino. Mazentxea gurea da. Hasi aldin dira uztaria jartzen. Gozen Bernardo Txarra. Atxaldeon. Baita zuire. Koltso izaren bilegabiltza. Okar zabiltzatea, hemen dena berri dietan, iseko loitek gazinetan. Barriteko erlojuik, Ez da olako beharrik, Gure zozen Japonik. ni nahi nituzienak. irrati zarri gazte izango. Baritzen izuk emango. Auspoiko. Ospoa bai, zahardea esu nahi dut ziretan, jende hartzeko ustekon. Eta zoazte, Markatu azte. Aia? zeroazte. Jo. Sara, gara izeko rigio! Bai, amona, iluzu baina lehen. Zio zinterilloa duzu gazte hori. Ez gizona, zehoze, gaztetxearena baino, gazte kontu izangoa. Gazta gordetzeko etxeak egoten aldo ba. Ez, gilabak egingo. Gazta gordetzeko dintzat, armario txuen nahikoa izatea. Gazte kontu izangoa ez gaztana. Ta gazta ipatu dunez, ez alda merindatzeko gare politie. Ez txarra, aten kasu gaztana hurien. Aizu kustodi, gazte izatea ona da baino, gazta eaurrateko itzea beharrezkoa. Ai pio, ze xile